eta orain atal honetan ikusiko ditugu batez ere kalitatezko zigilua zuri barrotzeko jarruzen ikusue zein zuzidea galartzen dira kontua. Eta orain, ba, esperientzak esperientza dauzkagu kalitatezko zigilua jarruzen. Ba, esan dizuen hasieran, ba, proba ikastetzean, antena proba barakaldon, hasi ginen, bilinan eta amalagoan, bai? Hiru urte hauetan, zazpi proiektuan egon gara, eta batzutan, adabatera dut kalitatezko zigilua, baina salgo espenak egon dira, eta zeruko dizu ezen bat dira, zuen ikastuko behar, eta ba, arazo berberak ez izan. Ba, metodologia ere ikusi duzuen horretu ginean, gimnasio arteko proiektuan direla, lan kolaboratibo, kooperatibo, plataforma seguru batean egiten direla, eta nola egiteko proiektua ikusi duzue hori bat plataforma, nola egiten den eskaera, eta irizpideak laguntzituz hauek izango dira. Berrikuntza pedagogikoa eta kreatibitatea, sukmena, ikasketa planetan integratzea, bai erakasen zabatean, bai erasuzenean, bakoitzak ikusten du bere irakasgaia nola lotzen duen proiektu batean. Ba, eskideatzen zituen arteko interakzioa eta komunikazioa eta komunikazioa izatea, ba, bideokonferentzietan, txatetan, emailen bidez, eta mirela. Zentroen arteko elkarlana, esan behar nuen bat, ez lan paralelo. Danok batera lan egiten dugu, danok edo izan dugu gure rola, bale? Ikak egin aldera, ikak, eta ordenagailuak, balet, denarakosoa, eta emaitzak eragina eta dokumentazioa izatea. Bai, dut usinari dagoenez, baita, eta zirekuten duzuen ikastetzetan, dut hori, eta dututa dago, bale? Honekin, usteet gurekin dana betzaretela lehenkoan, ez? Sareak diatxo lan egin dugu zuen aurkeztu nien, okuko duzitiko duzuen, bakoitzari dago kio, nirizte bakoitzari dago kio nahi azaldena, ne? Aurkeztu. Bale, ikusi duzuen nola kalitatezko zigilua nola lorraitzete, eta zertarako, bueno, behar eskoa da, ba, esateko kalitatezko proiektua, beba, rekonozimendu hori esateko, posible da, hemen bidrez, zaili nazionaletan, eba, batatzea, eta, gabaian hori da, proiektu horretan, bi atzaleak edo gazkide itzienez, kalitatezko zigilua lortu ezkero, ba, posible da, gabaian, Europako hori bat zigilua lortzea. Europak zigilua lortu horren, lortu ezkero, zai Europakak, izateko aukera, izango zimu. Ordu, duregan, orain arte egin ditugun proiektuak hau izan dira, bale? Denetan, eta proiektzak egu, eta, bueno, guztietan parte izan dut, eta biologia eta biologia irakasdan aizenez, ba, guztietan, zozer biologiarekin lotuta dago. Baina ikusteko, ia gurenetan, gazturain asko irakasdekin egin dut, baita, ebereseko irakasdekin. Beraz, egenak, ebereginak izan dira, edo, bata gazturainaz, edo, ebereze zuetzik, bale? Lehenengo proiektua, hori ba, 2004an egin nuen, eta honetan ikusten duzu moduan ez egin nuen lortu hori ba, kalitatezko zigilua. Zer bat, bazteko, nien hori ba, ikerik hori, biztena da, nuen hori bat, egin nuen hori, bazkide bare bat egin dago nintzen, eta nien ekin ez da zer zen kalitatezko zigilua. Orduan, ba, egin nuen proiektu du laburra, eta berak esan zian, ba, igual posila berak lortzea, baina berak ez zuela eskatzen, ze berak eskatzen dira zuela, eta ikusi zuen, ba, oso proiektu laburra zela. Hoga, ikusita, zeak atz izan nintuen proiektu honetan, ba, bale, elkarra nagurtze eta bat, ba, horrengo proiektu eta zeak nintzen, ba, akatzu egiten izaten. Urrengo proiektuan, hau, Madrilen esan zen hori ba, konkursu batean, ba, romanetan egon ginen, eta honetan, ez nuen atela, kalitatezko zigilua. Zerratik, ba, bazkide bat jubilatu egin zen. Eta beste desagertu egin zen. Orduan, nire ikasleek egin zuten bera lana. Bera nota, bera nola errubrika esan zuten, eta gara zu guztia. Baina zen posible ze beste elkarlana, ba, esanaren dinamiko eta erdian bera bezala. Orduan, zaiak ikentzen behar nero, eta ja, Madrilen behar beste gazkidekin, Ukraina, Madrilako gazkidekin, proiektu bat atera genuen, eta honetan ikusten duen duzuenez, ba, Europar eta nazioa kalitatezko zigiluak atera altera genuen. Urrengo be, eta be, eta honetan, zer atatu zitzen da, eta ikusten duzuen nola, nazioa arreko, ba, kalitatezko lagela altera genuen.
Baina ez nuen zuen atera lehenen bat dira. Zer batatu zen, da nien. Artoztu nuen, betxatu nuen bat kanakostu guztiak, beste moduan, kostu guztiak, edizpide guztiak, farmazio dela, eta italia batekin egiten zituen. Ingolesiko zera bat, eta nahi, nena txientzia eta ingolesa batzen. Artoztu nuen, eta esan zidaten esan. Esan nio nire bazkiari, joez dira, eta eta bera nuen, bai, nola. Zuri bai eta nik ez, eta baina, zelatzen izan zituen, animaletan jarri nuen hori bada nazional zirutxarekin, eta esan nien, josan didate, Italian goi mailako proiektu bat zela, eta berri guardia zela, polita zela, eta berari eman diote, hori dak esko zibilua, eta nire ez. Eta begiratu zuten, da, bueno, bar, ez dut ikusi, ba, bar, balazioa, ba, salgo beto, eta azon bera bestela batean, eta berazki bezetena jarri, eta zelatu berri. Bera ere zelatu nintzen, eta orduan, baina zelatu zen, behin kalitatezko nazionala kalitatezko eskuzibilua esan da, urrian edo zabaltzen da Europa kalitatezko eskuzibilua lortzeko. Orduan, bera izan zuen, baina nire zuen baraia esan. Beraz, ez zen posible Europa kalitatezko eskuzibilua ateratzen. Eta horrean, hori azken proiektua, egin benuen azken proiektua, pasaren ikasturtean izan da, honetan bai, eta hau ditzen duten gara. Egunez, Melilla eta Urkaina guzti eman diogu, eta laurei eman diogu, eta ja gau dut zeroten, ea, posilearen, ba, Europa zaria, Europa zaria, ez, Europa armabela, zaria, zaria, zaila, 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 izan da, lehenengo aldiz ez bada lortzen, eta badigute, pues hori, zuzendu akatza, hori bigarren egiteko ikaldago. Ez, ez. Gainera, hemen ez daukago pedik, lehenen baita eskatzeko bez. Diga, zu ikastute horretan eskatzen duzu, bai ikusten duzu, ba, iramaitzea, iramaitzea da horrean eskatzen duzu. Beste, bai, enezetan ditzita egon, ikasturteko proiektu bat bada, ikasturte horretan hori dazka ezakizu. Beste ekari batzuetan nire da libe destu nezen, gaztietu nisa badeko, eta beraiek, ekainaren amaieran, bertate, epea, eta ezin dut eskatu, zilurro, baina hemen ez daukago erreperi. Bale, zera da, gero, edo bat zilurro alertu nera duzu, edo lortu ezkero, ba, bai dagoela, ze urrian ez badakasun, edabe nazionala, eta oso zaila da, hori ba, Europa da, etxera, zeia, epizkan gozatuz, bale? Eta beste gauza bat. Labelak lortzeko eta, bueno, kalitatezko zirinu bat lortzeko, bai, dituz egin guztiak, bai? Importantia da, proiektuen edapena, proiektuen difusiona, bale? Ze, oso eta izan gara, estatutak egiten ari garena, baina behin izan gara, ingurunean, edo gure herrialdean, edo dena erakoa, jakitea zer egiten ari garen. Zer proiektu guztiak, onartuta daude, dana konertzen dira, oso entetu gara dira, ikasle dut parte hartzen dute, eta, ba, interesa ematen du, eta, be, ba, nazioarteko difusioa lekozu. Zure institutua, ba, mapan jartzen duzu. Ingurunean, hori, ba, ezaguna egiten da. Horra, komentarria da, ba, egunkarietan, edo Twitter, edo, bueno, dena era joan, eta, bueno, ezkarrik asko gozuen. Bueno, de kasuan, lehenengo batxeroko proiektu da lehena aurkezten ari errek galdetu dienean adarzertzen, azkar pasatuko, dana daukazu aurkeztenean, eta gero lebatuzte, momentu jakin batean amaieran edo gero emaien guruan salantzera denean, ba, ordan aldetu, baina eski. Ingo dizu eta lako rraka jakiteko zer dagoen aurkeztenean. Oda, aurkeztenearen arroan txertatuta dago amaiaren proiektua eta nirea. Desberdintasuna, proiektu hau, hogeita magost herri, lehen ez dekazan, hogeita magost herri alde, hogeita magost herri alde ez, bakat hogeita magost irakasle. Eta talare, ba, bueno, ba, daia izan ginean, badana koordinatzeko eta horrezte eko purongia, ba, kolaborazia egiteko. Baina deslarriko normalia, nahikoa da, edo, ba, bost irakasen arritekua, hori da normalena, edo bi, baina bi, posakaso edo txiburu garrina.
Orduan azkar baten, eh? Gero poliki ikusitek ezakeztu dugu, helburuak eta bestelakoak, bere ala ikusten duzu, horri aldean nola zelena antolatuta, karpetak, foroak, bale betan, eskaz. Garatuna, komunikazioa ikatu dugu horreko tailerrean, eta hori da, adibidez, hasiera batean, bideo sortu genituen propaganda nola da, eh? Bai, bat, jende gehiago batzeko, eta hor da personalen egin genituen ez da guztiak, eh? Nola sortu zen... Baina, bueno, eta nahi ikusten da. Da, mapa baten kokatu genitula, ikastetxeak, gero irakasen argazkiak, hasi ginen bozka eta gora arte egiten, da gero ikasle eskini genien beste bozkak aurkezpenak eta barra egitea. Ingeleseko klasean egiten genituen, iaz ez nuen kultura zientifiko eta fisika kimikako irakaslea zen urte sabatikoan. Orduan, babetik hartatzen da, batzuk zurekin lan egin behar dutela, baina beste berri batzuk, bombardeo batera apuntatzekia, baina beste batzuk ez dira zertara osatzen, jademetan edatak orduan batzuk. Beti pentsa behar duzu, plan B duki behar duzula. Da, orokorrian hauek azten dian Norvegiakoa da koordinatzen dian, eta azten dian guztura. Orduan, guzturako ja, honekia, bueno, martxon hasi, eta guztariako ja, korreietu abesteak baita baitzen da, aurten egiz, diago genuen, hildo bat aiazan bideratuta. Orduan, guzturako behaz izan ja, eta proiektu berri badakagu, eta izango geha bost kontinentetako jeneagoa, eta laro eta mani irakasi. Orduan, honek iten du proiektu globala, eta gero guk iten dugu ituninen gure zatia. Banda kombinazio bat, proiektu global baten, gu geha gartxo bat, horren barruan ituniko irakasi. Orduan, komunikazioa, ez bakarrik ikasle, gure esaten duen, ez bakarrik ikasle egiten dituzten gauzekin, oie, berrera bilik, gero, elkarrera gine hori sortzeko, sortu badet talde bat, gero horrekin jolaz bat egin, beste norbait esautzeko, elkarrera gine sortzeko. Hemen daukagu, herrialde buruzko aurkezpenak. Alako, beti izaten da erresena egitea, balezela egitea, gero nire badugu alako, aurkezpen bat egin daiteke. Baina, hemen, azteko lan egin barren elkarrekin, Santanderreko ikastetxearekin. Zer, estatu bakoitzak diako bat egiten zuen. Orduan, lehenengo elkarrekin, lan inuen Santanderreko ikastetxearekin genuen lan, Santanderreko, eta gero, pasatu gero, ja, ikastetxearekin, eurokorrena. Italiako lau ikastetxe bazteten, bera lekera dozpazik jarri hartzia, eta diako bakarren. Orduan, herrialdeka osatu da. Eta horrekin, kajut bat, eragerean, galderak esortu genituen, kajut bat jokatzeko, noiz, online, Skype sesioetan. Abatarra esortu genituen, bozka emat, trizider horretan egitziak, galdetegiak, eta bai, ikusten dezue, hau da, baina, asieran ez genuen orain ditan oso ondo wifi ekastetxian, zauzaiek gertatzen da, gertatzen dira. Ja, bueno, jute ginen beste da batean, eta gero jak gela, zabek dira, zarezkuntzako pilotajea egiten nahi dira aiztien iaz, lehenengo bat txiko ikasleak, orduan jak txetik ekartzen dute ordenagailua, edo ikastetxeak presto mamusten dira. Eta, ari hori zan, gehien gustatzen zaidan argazkia. Ba, ikusi ez zuen ontzo den ikasleak? Ikusi ez zuen ontzo den, ikusten da, ondo den ikasleak? Lurrean, pasilloan. Horda, ditekeren ikastetxaren okupazioa. Ba, wifi hemen abeto? Pues, hemen, eta gainia, astentzen, ez? Ez que hor loko taldean zuten dut, eta niretzat ari ez, esperientzia, Skype komunikazioareko erabiltzea, ba, izan da, egin gudan, gauzik edarretariko. Hemen, isigena, edo, ba, jende asko hausartzen zan, da, gero, rolak emanez, ba, bueno, rolak aldatzen jundia. Taldeetan, kontrol zerreta, diko balazioa, gabonetan iten dian haue, gauza beren ikasleekin, sortu genituen persoatzile personaje haue, eta hauek ikastetxe bezberdinak bisitatu zituzten, urtean zehar, gero historiintiko diri hauek biografia lantzeko ingenuen, eta bi bakarrik orkestu hartzian, rubriko honek inbatan besteak igolatzen zuen, foroetan, hemen dago kolezioa, eta
gero amaiera, amaierako ebaluazioak, zonetan egin ditu ikasleek iragur, agur, eta tata, irakasleentzako inkesta, ikasleentzako inkesta, eta farewell hor da, ba, fiestuki, hor da, hemen da, emaitzak, ikus dezakezu ez emaitzak, hemen proiektuaren laburpena, basutori botean, timeline batean laburtuta, eta gero amaiera gero daukaztue, ba, maiatzean ikasleek, ba, bueno, eskinitako lan osagarretat, ez? Hartu zuten diarioa eta egin zuten ba, travel map bat. Orkestri histori map bat egindako zaiekin. Eta hoxe da, na?